Kaixo, ni Mikel Marizka naiz Lankoko kudeatzailea. Esango nuke, Bertsozale elkarteek sortutako enpresa dela eta batez ere alde batetik izango litzateke. Elkartea behar duten produkzio eta azpiegitura lanak kudeatzeko enpresa eta beste aldetik antolatzaileek euden programaziorako behar dituzten kontratazioak eta zenbait kontu bideratzeko enpresa. Kaixo, ni Marta naiz eta marketing eta komunikazioetaz arduratzen naiz Lankun. Ni naiz Lankuren aurpegia, antolatzaileengana hurbiltzen naizenean eta baita ere sortzaileekiko harreman lan hori nik burutzen dut. Epa kaixo, ni Aitor naiz eta Lankun administrazio lanak burutzen ditut. Hau da, kontabilidadea, diruzaintza, fiskalitatea, urteko kontuak. Kaixo, ni Maili naiz eta bertso saioak lotzeaz arduratzen naiz. Iepa, ni Eneko naz, Oiartzuarra, eta talde hortan diseinuaz eta maketazioez arduratzen nazena naz. Lankuko betebeharren artean nagusi esango genuke bertsolaritzan inguruko bertso saio eta kontratazio egongo litzateke. Hortan azken finean egiten duguna da antolatzaile esku bat bota, bertsolariak kontratatu, behar dituzten azpiegiturak, kartelak. Antolatzaile batek Lankura bertso saio bat lotzeko deitzen duenean, normalean telefonoaren beste aldean ni egoten naizenez, beharrezko ditudan datuak eskatzen dizkiet eta segituan hasten naiz bertsolariei galdezka. Lankuk xede bikoitza du, alde batetik xede kulturala, hau da bertsolaritzaren sustapena, eta bestetik enpresa baten neurrian xede ekonomikoa. Bezeruak saioak lotziaz gain, bere beharrak asetzen saiatzen geha diseinu aldetik ere, bai liburu baten maketa dela, edo kartel baten diseinua, edo azalen bat, edo. Bisitaz aparte, saiatzen gera antolatzaileari harreman pertsonalizatu hori eskaintzen, Lankutik. Bertso saioa egiten denean, faktura bidali eta fakturarekin batera balorazio horria gehitzen zaio antolatzaileari bidaltzeko. Naiz eta gauzak ondo egiten saiatu, beti hobetzeko gauzak egoten diranez, eskertzen dira beraien balorazioak eta iritziak. Antolatzaileen ikuspegitik saio arruntaz aparte bertso saio emanaldi bereziak, hobeto esanda deitzen dioguna atala edukiko genuke. Bertsolariek, sortzaileek azkenien sortutako emanaldi berezi horiek kudeatzen eta bideratzen saiatzen gara. Sortzaileak saiatzen dira bertsolaritza antzerkiarekin, musikarekin edo umeen emanaldiekin uztartzen. Sustatzen ditugun ekimenetan gure harremana estua da, hurbileko eta zintzoa. Bakoitzak behar duenera iristea da gure helburua, bai antolatzailearengana eta baita sortzailearengana. Beste alde batetik ere Lankuk argitaletxearen funtzioa betetzen du. Eta bere funtzioa argitaletxe espezializatuarena izango litzateke. Maialen Orjanbioren lan bat aurkeztera gatoz. Bezeruakin harreman zuzena izate horrek, gauzak asko errasten du ez. Kasu honetan edozein arazo dela edo nahi dula ikusi egiten nahi gehan lana, etor daiteke edo telefonoz harreman zuzena edo emailez edo bideratzen dugu eta horrek asko arintzen du gure lana. Lankuren bidez bermea eskaintzen zaie, bai antolatzaileei eta baita bertsolariei ere. Izan ere, saio denak kontratuarekin, gizarte segurantzarekin eta betebehar legal guztiak betez antolatzen ditugu. Eta horrela alde guztiak izaten dute onura. Lantalde txikia izanik ere lan esparru zabala daukagu. Kontutan hartu behar dugu bertan ere hitzetik hortzerako programaren produkzio lanak egiten ditugula, txapelketak ere gero eta dimentsio handia eta behar handiago dituzte, hori ere kudeatzen saiatzen gara. Hemen zu horren bueltan dantzan gabiltza. Guztia ondo egin beharra dago eta horregaitik profesionaltasun osoz lan egin beharra dago. Baina hori baino harago juten gara. Azken finean, proiektu guzti honetan sinisten dugu eta horrek ematen digu aukera gauzak maitasunez eta beste modu baten egiteko.